Gipuzkoan dira 26 eskola txiki, danak landagunekoak, izan lizke herriak o auzoak, eta urtero eskola txikian festa antolatzea herri edo auzo desberdin baten. Lekukua pasatzen zaio herri batetik bestea, lehen urtean gure aginak pasa zigun, eta ekainak 14 izango festa, Aizarnan lehenengo aldiz ospatukoana. Orain dela urte batzuk Aizarnan tokatu ez zaio, baina orduan beste auzo batzuekin Aizarnan Zabalen ospatu zen. Orduan bertan izango lehenengo aldia da. Eta festan helburua nik uste dela eskola txiki danak elkartzea, egun nehar bat pasatzea, eta eskola txiki ja pixkat irakusti ez, hemen gaudela, eta ze garrantzi daken ez, olako landagune bateako ez, herriantzako ze garrantzitsua dian. Hasiera batean bazaukan kutsu erreibindikatibo bat, 87an lehenengo eskola txikitako festa izan Bidania Goiatzen, eta, izan zen, pixkatxo bat, eskola txikiek, hemen gaude, esateko, eta pixka bat, gure nortasun hori eta gure beharrak ere azaltzeko gaur egunen. Esentzian ikusten dut horrek ere jarraitzen dula, beste era batera, baina, bada baitere adierazteko, eskola txikiak, geure nortasuna edo berezitasuna baditugula. Bai, argi da eskola gabea Aizarna ziera desberdina izango litzakela, lotako herri bat izango litzake, bakarrik. Hori beste toki askotan ikusi da, baina, eskolak bizitza emate jo herriei, eta herriak bizitza emate jo eskolai. Bertan joteienak, bertan bizitzia da interesgarria. Kanpotik ikaskide etortzia absurdua da. Gaur horren oso ona, esan nuke, 52 ikasle, LH-ko 19, HH-ko 13, datorren ikasturterako beste 4, matrikula, berri, momentu honetan oso ondo. Irakasleak jornada erdi eren eta denak hartuta guztira 7, nik uste dut ikastetxe oso ona daukagula. Privilegiatu gerala alde hortatik. Gu eta noski gurasoak eta umeak, umeak nik uste eskola gertuko bat dela, alegintzen gerago behitzet erosoa, goxoa, segurua izaten, eta umeak gustora egon daitezen. Nik uste lehen hezkuntzako zerari erantzuteko, umen beharrei erantzuteko, oso egokia dela. Eta gero ja, hortik aurrera, DBH-era beste ibilbide bat eta beste bide bat, beste errealitate bat. Baina, hasierako zera hortarako, aldi hortarako, nik uste ikastetxeak bere funtzioak oso betetzen ditula. Hasierak esaten zuna sustraituta, herrian sustraituta, eta herriari ematen dio zer hori ala. Nik uste estrategikoa dela, Aizarnan eskola estrategikoa litzateke. Eta ez balego, galera handia. Bai, badie hilabete batzuk antolaketa lanakin hasi ginela, batzorde desberdinetan hasi gea funtzionatzen, 6 batzordetan banatuta, izango litzazke garraioa, hornidura, ekonomia, ikuskizunak, komunikazioa eta arropak izango litzake. Eta gero, batzorde horietan guraso daude banatuta, eta gero dago talde eragile bat, batzorde bakoitzeko ordezkari bat, gehi eskolako ordezkaria, pixkatola koordinatzen egia. Eta, hola antolaketa lanak aurra diguzte, egitarautxo bat finkatuta badao, erropan lantaldi ere erropan salmentakin buru belarrera biltz, batzorde bakoitza bere dinamikakin. Eta gero, aitorrek igualago eta azelduko baino eskolane arte proiektu marrun lantxo batzuk ikasliek haidie. Bai, ia zen genuen proiektu bat, bi proiektu eskatu genitu, proiektu horretan diru laguntza jaso genuen, eta izan zen arte munduari edo arte hezkuntzari pixkatxo begira bat eman, eta baita ere, aurre ikusten eskola txikitako festa izango zala, zerbait desberdin egin edo, etortzen zaigu Ander Hormazuri, Zumaitik, eta astero etortzen zaigu, eta berarekin hemen egera material desberdinekin esperimentatzen, kolaxak, eta
Eta proiektu batzu baditugu, lehengoan talde eragileekoi aurkeztu zizkigun hainbat proposamen, eta orduan hori bai, sekretu izango da, bukaera arte, ez da jakingo, baina asmoa da festa egunerako urtean zehar egingo ditugun lanketa batzu, baina festa egunerako ere aprobetxatzea eta erabiltzea. Orduan horren inguruan baditugu proposamen batzuk, asmo batzuk, gero ikusiko dugu gauzatzen diren edo ez diren, baina asmoa behintzen bada, eta horra igera lanean eta ikasleak gustora, eta guretzat ere erronka berri bat. Orduan, alde horretik, gustora. Bai, guain martxuen 14 daukagu asmoa pixkat, bazkaritxo bat antolatzeko, Aizarnan bertan, da pixkat, biltzeko ikasle, irakasle, guraso, ikasle hoi, zenbait irakasle ere ibilitako, eta pixkat bildu bazkari baten bueltan, eta bilgune hori aprobetxatu baita ere, egunea behira lagundu nahi du bolondrezak, izenak eta jasotzeko, eta gero pixkat horren gainean guke antolatzen hasteko tola. Eta asmo horrekin. Guraso eta eskola eta irakasleen laguntzaz aparte, herritarren laguntzare ezinbesteko izango da hori antolatzeko, eta egunean bertan dana ondo juteko herritarren berrare izango da. Eta gaina jendeak gogoakin dago, zai dago, galdezka,